Era honetara esan die Agur Astigarragak orain arteko edukiontziei eta gaurtik aurrera martxan da herrian atezateko hondakin bilketa sistema. Jasotzen modu berri honekin, hondakinak behar bezala bereiztu eta birziklatzea du helburu udalak zero zabor filosofiarekin bateginez. Uste gu ja nahiko baretua badagoela gaia eta argi gelditu da denbora guztien zera bai prozesu parte hartzaileen eta jendeak baduela gogoa gauzak ondo egiteko eta bere hondakinak ondo bereizteko, ez? Eta uste gu bat ezatekoa aukera paregabe dela hondakinak ondo bereizteko eta gauzak ondo egiteko. Orduan ez dakagu inolako zalantzarik Astigartarrok primeran egingo dugula. Honela, Astigarragako 2100 etxebizitzetako bakoitzak 5 kubo izango ditu papera, ontziarinak, organikoa eta errefusa jasotzeko. Kubo bakoitza, hondakin atal bakoitzari dagokion egunean aterako dute herritarrek eta kalean jarri dituzten metalezko zutabetan zintzilikatu. Kuboak txip elektroniko pertsonalizatuen bidez kontrolatuko dituzte. Urdina bat, horila beste bat, 250 litrokoak, gero organikorantzako 2 emanatu dira, bat 20 litrokoa eta beste 7 litroko bat zuladuna, eta beste bat errefusiana, 2 astetik behin jasoko dana, 20 litrokoa ere. Hondakinak jasotzeko sisteman aurrera pausoak ematen jarraituz gero, inguru giroa zaintzeaz gain, ikuspegi sozialetik begiratuta ere aberastasuna ekarriko duela azpimarratu dute Aldunditik. Gipuzkoan, adibidez, honen harira 700 bat enplegu berri sortu daitezkela aurreikusten dute. Potosnik komisario beak aipatu zu, nahi zuzen ere Europan 400.000 lanpostu berri sortu zitezkela. Benetan hondakinen tratamenduen modu aurrerakoi eta inguru begirako egiten baldin bada. Eta gutxo gora bera, Gipuzkoen 700 lanpostu berri ateatzen dik lehen zedunetiken aparte eta irutzen zaigu momentu hauetan krisi garaioetan ez dala inondik inoa baztertzeko edo serio hartzeko kontu badala gauza horiek ere. Astigarraga 8. herria izan da Gipuzkoan atezateko sistema ezartzen eta datozen aste eta hilabeteetan lurraldeko herri gehiagok egingo dute bat sistemarekin. Lezo izango da atezatekoa martxan jartzen urrena. Lezo da hurrengo herri proiektauta da ona atezate martxa jartzeko, gauzen astietan izango dana, eta bada beste hainbat herri baita datozen aste eta hilabetetan jungo dienak, eta ikusten duguna da, urratsa hauek geldiezen dela, paradigma aldaketa batetan gaudela, hondakinen tratamendu eta trataera eta bilketa hemendik aurrea, datozen azkenengo urte gutxitatik honea, ja ez dela berdin izango, pazientzi pixka berdegula danak, baina konpromisu ere beharrezkoala konponbide egoki bat bilako baldin bazaio,